Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur selektibitateko bideo bat ikusiko dugu. Ariketa honetan, 2023ko esoiko lehenengo ariketa egingo dugu. Ariketa honek 3 atal dauzko eta 3 zati desberdin egingo ditugu. Lehendabizi, lehenengo zatiago egingo dugu. Beraz, ematen dizkigun datuak da, masa bat dugula 1 kilokoa eta gravitatea 3,7 metro segundo karratukoa dela. Lehendabizi, galdetzen digutena da, zein da gorputzaren pisua Marten, kasu honetan, eta beste galdera atal berean, erradioa erdia baldin bada, zein izango da gorputzaren pisua. Beraz, goazen kalkulatxera. Lehendabizi, indar gravitatorioa. Baki dugu dala, masa bider gravitatea Marterena. Berdin, masa G bider masa Marterena zati erradioa Marterena berbi. Kasu honetan galdetzen digutenez, zein da gorputzaren pisua. Beraz, lehendabizi bakarrik hau erabili beharko ditugu. Beraz, eun kilo bider 3,7 izango da gorputzaren pisua Marteren azaleran. Oin, bigarren zati hau. Demagun edo suposatu behar dugu erradioa erdia dela. Beraz, kalkulatu beharko duguna izango da. Erradioa erdia izan da, guazen hemen jartzera. Bider bi hau gora jarriko dugu, beraz bider lau izango da. Beraz, hau dana ikusten dugunez berriro G izki hau izango da. Beraz, goazen hemen jartzera. Beraz, G handia bider. Hau da gravitatearen konstante duen balore bat. Ados, kasu honetan ez ditugute ematen, beraz ez dugu kalkulatu behar. Marteren masa, zati Marteren erradioa berbi. Beraz, kasu honetan izango da, lau aldiz masa bider, gravitatea Marterena. Beraz, hau kalkulagailuan sartzen badugu, 1400 da 80 newtonekoa izango da gorputzaren pisua, Marteren erradioa erdia izango balitz. Beraz, hau izan da lehen atala. Guazoin noin, bigarren atala egitera. Bigarren zati honetan, esaten digutena da bigarren planeta bat dugu, eta planeta honen masa 3 aldiz txikiago da, eta gorputzaren masa kalkulatu behar dugula, edo pisua hobeto esan da, masa 1 kilokoa dalako. Beraz, pisua bigarren planetan izango da M bider G bider masa planeta bigarrenean zati 3, zati erradioa bigarren planetan berbi, hau egiten badugu, izango dugu 3a beradoie bider, G bider, masa planeta birena, zati erradioa planeta bigarrena berbi, hau dana, badakigu dala gravitatea hobeto esan da planetarena. Kasu honetan Marterena, beraz izango genuke masa bider G Marterena zati 3. Eta egiten badugu, izango dugu 123,3 Newton. Beraz, hau izan da, bigarren zatia. Oin, 3. zatia egingo dugu. 3. kasu honetan, esaten digutena da,
gorputz bat dugula Marteren inguruan orbitatzen, hau da, 2M bider bere radioaren altuerara, eta aldeuratu behar ditugu aurreko kasuen planetekin zein izango dan gorputz honen orbita. Horretarako jakin behar dugu gorputz batek daukon azelerazio zentrifugoa benuntz doiela, eta hau Newtonen bigarren legearekin aplikatuta planetaren abiadura kalkulatu ahalko dugu. Gravitatea eta zentrifuga izango duguna izango da masa bide azelerazioa Newtonen bigarren gorputza, bigarren legea barkatu, abiadura orbitan, zati radioa, eta izango dugu masa bider geizki handia, hau negatiboa, bider Marterena, zati erradioa, berbi. Beraz, kasu honetan, hau kalkulatzea nahi dugunez, hau honekin joan egiten da, eta kasu honetan izango genukena, hau honekin joan egiten da, hau negatibak kendu behar dugu, bestela ezingo izango genuke errokarratua egin, eta izango genuke V orbita izango dela geizkia bider Marteren masa, zati bere erradioa, eta honen errokarratua. Beraz, gorputz batek Marteren inguruan orbitatzen duenean, hau izango da bere abiadura. Kasu honetan, orbitaren Marterena izango da, esan digutenez, 2R dala, hemen R izango dugu, 2 radio Marterena, errokarratua, G bider masa Marterena, zati 2R. Orduen, guazen alderatzera lehenengo planetarekin. Lehenengo planetan esaten digutena izan da erradioa 2 aldiz txikiago dala. Hau egingo bagenu, ikusiko genuke, kasu honetan, erradioa berdina dala, beraz, V Marterena eta V planeta batena berdinak izango diela, eta bere emaitza izango dala G bider masa Marterena, zati 2 aldiz erradioa Marterena. Bigarren planetan zein da horren kasua, bere masa 3 aldiz txikiago dala. Beraz, egiten badugu, masa 3 aldiz txikiago, izango genuke orbita bigarren planetarena izango da geizkia Marterena zati 3, zati bere erradioa, eta ikusten dugunez, hau dana, badakigu V Marterena dala. Beraz, izango duguna, bigarren orbita. Abiadura bigarren orbitan, bigarren planetarena, izango dala, errokarratua bat zati 3, abiadura Marterena. Beraz, hemen ikusten dugunez, lehendabizi, bigarren planetan, edo lehenengo planetan, hobeto esan da, Marterekin alderatuta abiadurak berdinak diela, eta bigarren planetan, Marteren errokarratuaren herenana izango dela. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.